Haien memoria gogoratzea, herri honen memoria egia gogoratzea baita. Iñaki Etxabe eta Germán Agirre estatu terrorismoaren lehenengo belaunaldi gisa ezagutzen denaren lehenengo biktima mortalak izan ziren. 50 urte bete dira ordutik, eta bada garaia egiari galde diezaiogun, ezinbestean herri honen memoria galez dadin. Estatu Espainiarrak dozenaka tresna eta joko zikin erabili izan ditu herritarren eskubideen kontra. Iñaki Etxabe Orobengoak eta Germán Agirre Irasuegik beste askorekin batera, estatu indarkeriaren biktimen zerrenda luzea osatu dute kanpantzarren eta Legution erail zituztenetik. Baina zoritxarrez, oraindik Estatu Espainiarrean badira inpunitate guztiaren jabe sentituz, ez bakarrik erabilitako indarkeria ukatzen dutenak, baizik eta oraindik larriago dena. 10 hildako eta zauritu eragin dituen bortxakeria hori, milaka torturatu eragin dituena, ontzat eman eta zuritzen dutenak. Horregatik, gaurkoan berriro ere dei egiten diegu Estatu Espainiarrari eta haren estamentuei euren